Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 26, ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Oraingoan, Jokin Apezetxea etorriko da, mankomunitateko gizarte langilea dena. Eta honek, Nafarroako Unibertsitate Publikoak, Bortziriak gizarte zerbitzuko mankomunitatearekin batera gauzatzen ari den proiektuaren inguruan hitz egitera dator. Proiektu hau Jink Go izena dauka eta bakardadea saihestearen helburua dauka. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1888an, Pierre eta Marie Curie senar emazteek gai kimiko berri baten aurkikuntza iragarri zuten. Gero erradio izena hartuko zuena. Urte batzuk geroago, 1988an, Irakek Nazio Batuen erakundearekin harremanak hautsi zituen. Egun berean baina 2004 urtean, Indiar Ozeanoko lurrikara eta ondorengo tsunamiak Indonesia, Sri Lanka, India eta Tailandian 230.000 hildako eta milaka desagertu eragin zituen. Eta bukatzeko, 2006 urtean, Gerald Ford estatubatuar politikaria eta Ameriketako estatu batuetako presidente hil zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroan 10.000 etxe bizitza inguru dute alokairurako babes publikoko neurriren bat. Otsailean hasiko da Sarasete pasealekua zuhaiztia zainduz plataforma bakarrean urbanizatzeko prozesua. Inba exotik espezie exotiko inbaditzailei buruzko erakusketa ibiltaria geltokitik Zibibos sanduzelaraino leku aldatuko da eta han egongo da urtarrilaren 31 arte. Nafarroko auzitegiak atzera gibelera bota du 1978ko Sanfermietako gertaeretako helegitea eta elkartea berriro aurkeztuko du kereila. Otsailaren 8an Euskalgintza kaleraterako da justiziaren euskarofobia salatzeko. Nafarroko Martiko enpresa urteko zaborea zigiloarekin saritua 4. urtez jarraian. Ojos Violeta taldeak kontzertu eskainiko du igande honetan Txokoto tabernan. Ginger taldeak kontzertu emanen du larunbatean Berako katakun. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean alde batetik, Ipuin kontalaria Artikako udal liburutegian. Ipuin kontalaria kontu kontari ibiliko da Artikako liburutegi publikoan. 4 urtetik gorako aurrei zuzendutako saioa da eta doakoa da. Aldez aurretik ostegunean gonbidapenak banatuko dira liburutegian. Beste alde batetik, Ibai Ahoak liburuaren aurkezpena egongo da Iruñako Katakrak liburutegian. Aritz Pardinaren estreinatutako liburua da Ibai Ahoak, filosofian lizentziatuta bere formazioaren ejeak eta egunerokotasunak eragindako kezkak ekarri ditu Orriotarra. Aforismoen bidez eta literatura eta filosofiaren arteko mugak jorratuz hainbat kontzeptu eta ideiaren inguruko gogoetak eskaintzen ditu. Arratsaldeko 7etan Katakraken. Bukatzeko, Hotz Ikara kontzertua Burlatako gaztetxean.
Hotzikara da lehenbizikoz oholtza baten gainean igarotzen garenean sentitzen duzuna, beldurrak eta arazoak bide batez mahai gaineratuz. Gaztetxea beti izan da talde eta artista berrien babesleku. Sentimendu horiek oholtzaren gainetik behekaldera transmititzeko espazioa. Hau da, hotzikara horiek amorru bihurtzeko lekua. Horren baitan, hotzikara burlatako gaztetxeko kontrakultura aretotik sortua da. Belako taldeak Sigo Rodando diskoa aurkezteko neguko biraren baitan izango da burlatako gaztetxean. Haiekin batera, Leitzeak, Txuleria Joder eta Arima Zaurituak DJa izango dira. 8:00 aurrera, sarrerak 10 euroren truke. Larun batean, alde batetik, Egun Motelak aurkezpen kontzertuak Iruñako Aintzina tabernan. Egun Motelak Iruñeko musika kolektibo neurriak kontzertuak antolatu ditu Aintzina tabernan. Bris, Okimoki eta Nakar taldeek eskainiko dute kontzertua eta gero pintxadak antolatu dituzte Arima Zaurituak eta Gama Rafito Xuxeren eskutik. Sarrerak momentuan bertan. Beste alde batetik, Juslarrotxa Zibiboxean 11:00 12:04 arte, arte laborategia familia artean bilduma ilustratuak. Ez da kaxa bat, izena du eta familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzerakoan, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak aurten 15 ikastetxe eraiki edo handituko ditu. Hezkuntza sailak 18,1 milioi inbertituko ditu azpiegitura planean, aurreikusitako 34,8 milioietatik. Aiegik eta Miranda de Argak ikastetxe publiko berriak izango dituzte, eta Ripagainak haur eskola. Erdiko berrian, Sánchezek mugikorra klasean eta patioan debekatzea proposatuko du. Argazki nagusian, Sarasate pasalekua. Titularrean, Sarasateren eraberritzea. Obrek 10,4 milioi euroko kostua izango dute eta 2026ko udaberrian amaituko dira. Sarasate pasalekua mugikortasuna erraztuko duen plataforma bakarra izango da. Hori kolorretako berrietan, batetik osasuna tximiren lagapena negoziatzen ari da. Bestetik, Boroiren ostean Atletikek kadete bat fitxatu du. Eskuineko berrietan, alde batetik Frantziako protestek Nafarroako garraiolariei eragiten diete. Beste alde batetik, Ogasuna aztertzen ari da zerga ordaintzetik salbuetsita dagoen gutxienekoa lanbide arteko gutxieneko soldatara igotzea. Azkeneko berrietan, alde batetik, Gipuzkoak baimendu gabeko hondakinak eraman zituen Artaxoara. Azpimarratzen jarraitzen du Aierdik. Bestetik, PSEek eta EAJak Gasteizera eraman dituzte Nafarroako bildurekin dituzten itunak. Beheko berrian, Alicia Jimenezen arabera, eleberri beltzen irakurlea harritzea gero eta zailagoa da. Diario de Navarraren titular nagusian, itsasogorriaren krisiak kalte egiten die jada Nafarroako enpresei. Nafarroa eta Asiaren arteko kanpo merkataritzaren 87% konprometituta dago. Argazki nagusian, Tximi Abila atzo goizean taxoaren eserita. Titularrean, Tximi irteteko zorian. Osasunak Argentinarraren irteera negoziatzen du eta Betisen 3 milioiri uko egiten die. Ezkerreko berrian, Sarasateren proiektuak ez du baztertzen zuhaitzak moztea. Asironek ale batzuei eragin ditzaiekeen plataforma bakarreko proiektua iragarri du orain, eta erreginen eskulturak takonerara eramango ditu. Beheko berrian, Eskola Kontseilua ikasgelan mugikorrari betoa jartzearen aldekoa da. Gara egunkariaren titular nagusian, Aierdik esaten jarraitzen du zubietak likidoak bidaltzen zituela eta ez loiak. Nafarroako kontseilariak berretsi du Artaxoako Ecofert enpresara iristen zen hondakina ez zela enpresek sinatutako kontratuan ezarritakoa. Eta Gipuzkoako hondakinen konsortzioko presidentearen erreakzioa deitoratu du. Erdiko titularrean, EH Bilduk 6 milioiko zuzenketak hitzartu ditu PSE eta EAJarekin. Argazki nagusian, manifestazioak Frantzian.
Titularrean, immigrazioaren lege frantsesari muga konstituzionalak. Konstituzio Kontseilu frantsesak immigrazioaren legeari orraztu handia eman dio. Eskuin muturraren presiopean abenduan legea gogortzeko hartutako neurri ugari baztertuz. 86tik 35 zehazki. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Nafarroan 96.000 lagun dira pobrezia arriskua. 6tik 1. Beste alde batetik, Israelek erasoaldia indartu du CIJak huts egin aurreko orduetan. Artefaktua atalean, Trebiñu 54 urte gutxietsitako eskari batetik. 1980ko urtarrilaren 26an, Trebiñuko udalak aho batez onartu zuen Arabako administrazio lurraldean sartzea. Berriaren titular nagusian, gobernabiderako aro berri bat abiatu dute Gasteizen PSE, EEK, EAJak eta EH Bilduk elkarlanean. Gasteizko udalaren aurrekontuak onartu dituzte, 458,9 milioi eurokoak. Eta, hala, Maider Etxabarria alkate sozialistak ez ditu aurrekoak luzatu beharko. 6 milioi euroren zuzenketak adostu ditu EH Bilduk etxebizitza gehiago eraikitzeko eta euskararen erabilera bultzatzeko. Argazki nagusian, azterketak euskaraz kolektiboko kideak atzo Hondarribiko itsasetzeko agertokian. Titularrean, korrikaren gorazarrea ikasle harroei. Eskuineko berrietan, alde batetik, Adrian Almazanen hitzetan, mendiak bete daitezke parke eolikoekin, eta 40 urte barru arazoa berbera izango da. Bestetik, baserritik bizi liteke, gizarteak lagunduz gero. Iñaki Goenagaren ustetan. Azkenik, bateragune auzia Euskal Loufara, Arnaldo Otegi, Rafa Diez, Sonia Jacinto, Arkaitz Rodríguez eta Miren Zabaletaren iritzian. Beheko berrietan, alde batetik, immigrazio legearen atalik polemikoenak atzera bota ditu Frantziako Konstituzio Kontseiluak. Bestetik, Isabel Azkarateren begirada arteari. Argazkilariaren erakusketa zabalduko dute bihar Donostiako San Telmo Museoan. Bukatzeko estreinaldia euskaraz. Patrix filma Euskadiko eta Nafarroako zinema aretoetan ikusgai egongo da. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Nafarroan 96.000 herritar daude pobrezian. Muturreko egoerak ere egon badaudela ohartarazi du pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako Nafarroako sareak. Eskuineko berrietan, alde batetik, Maider Belokiren hitzetan, hankaz gora aurkitu ditugu haur eskolak. Hilabete pasada, ia Iruñeko udalean zentsura mozioarekin UPNren aginte makila EH Bilduren eskura pasa zela. Joseba Siron alkateak esan zuen boligrafoak ere eraman zituztela eta ordenagailuak berrasieratuta aurkitu zituztela. Maider Beloki kultura, festa, hezkuntza eta kirol zinegotziak esan du haur eskolak ere hankaz gora aurkitu dituztela. Hizkuntz ereduak ia guztiz irauli dituzte eta orekarik ez dago. Euskal Herria irratian zenbait gaurkotasun gaiaren inguruan mintzatu da Beloki. Bestalde, Hilbeltzak egitarau kitzigarria prestatu du astebururako. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, ostirala, giro eguzkitsua izango dugu berriz ere. Eguerdi inguruan, haizeak iparraldetik finkatuko da eta maksimoak 16-17 graduren bueltan geratuko dira leku gehienetan. Goizean goiz, lainoguneak izango dira barnealdean, eta ondoren erdi mailako hodei eta goi hodeiak izango dira. Kostaldean ere, iparraldeko haizearekin lanbroa sar liteke. Edozein kasutan, giro argia izango da nagusi, batez ere goizean eta eguerdi inguruan. Bihar, larunbata, haizea hegoaldetik finkatuz joango da. Horren ondorioz, Kantauri isurialdean temperatura igo egingo da eta 20 gradura iritsiko da. Mediterraneo isurialdean, aldiz, temperatura maksimoak ez dira askorik aldatuko, eta 15-17 gradu artean geratuko dira. Giro eguzkitsua gailenduko da, berriz ere. Zeruan erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin. Eguneko lehen orduetan, barnealdeko hainbat bailaratan lainoa sortuko da. Ebro ibarrean trinkoa eta iraunkorra izateko probabilitatea handiagoa izango delarik. Igandean, ildo beretik jarraituko dugu. Hegoaldeko haizea ibiliko da, tarteka zakar, bereziki mendi inguruetan.
Temperatura maksimoak ez dira askorik aldatuko, baina Kantauri isurialdean hego haizearen eraginez temperatura minimoak igo egingo dira. Ebro ibarrean lainoa sor daiteke eta zeruan erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuk agertu arren eguzkitsu egongo da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara oraingoan Jokin Apesetxearekin gaude, mankomunitateko gizarte langilea dena. Kaixo Jokin, zer moduz? Kaixo, egunon ongi, zer moduzuek? Ongi. Proiektu bat, gauzatzen ari den proiektu bat aurkeztera zatoz, ezta? Jimgo izena duena, eta unibertsitate publikoak, Nafarroako unibertsitate publikoak, Bortziriak gizarte zerbitzuen mankomunitatearekin batera gauzatzen ari den proiektua da, ezta? Bai, hala da. Proiektua berez Europatikan heldu den proiektu bat da, eta helburua da bakardadea edo isolamenduaren inguruan ezagutza sortzea. Ezagutza sortzea eta testatzea. Hau da, 3 herrialde parte hartzen dute, eta bakardadea eta isolamenduaren inguruan nahi dena da hori. Ezagutza hori hortan sakondu, eta hortarako da 3 urteko proiektu bat. Eta ze 3 herrialde dira horiek? Daude Frantzia, Italia, eta hemendikan gaude gu, hau da, unibertsitateak daude Nafarroko Unibertsitate Publikoetako gizarte zerbitzuak, gero Frantzian daudeak Itaniatikan iparraldekoak direna Etxarri Formazio Zentroa, eta gero Urruñako gizarte zerbitzuak, eta Italiatikan dago Bolonia Unibertsitatea, eta bi elkarte dira Anziani Solo eta Cefal. Eta nola izaten ari da sormen prozesu hau? Ari garena da pixkot zehazten isolamendu bakardade horreri ze ikuspegi eman nahi diogun, gu gara landa eremukoak, dire batzuk hiritan lan egiten dutenak, osasun arloa ere gu daukagu funtzionamendu bat hemen, iparralden dago dena privatizatua, eta nahi duguna da pixkot zehazkiz ikuspegi eman barzaion soziala, sanitarioa, eta helburua da, 3 urteetan bakardadean inguruan ezagutza bat edo unitate didaktiko bat sortzea, unibertsitatean emateko, eta 3 urte hauetan saiatu bargarena da ezagutza, unitate hori ahalik eta gehiena zehazten eta gero ere testatzen. Hau da, unibertsitateak proposatzen alditu ideia batzuk, eta guk praktikara eraman, eta devoluzioa egiten dugun, eta ere guk hemendik ikusten duguna beraiei isladatzen aldiegu, beraiek ere ikuspegi teorikoa gehitzeko. Eta nondik dator proiektu hau egiteko ideia? Ideia berez iparraldetik bultzatu dute, izena berez Jingo da Japoneko itxaurrondo bat, eta, Barbolonen ezaugarritako bat da, urte asko bizi den zuhaitz bat dela. Orduan, hortik heldu da izena, Jingo, eta gero go ere goazenena. Orduan, referentzia do ideia heldu da hortikan, eta diru laguntza da Europa Plus. Europa Plus da Europan aurkezten diren proiektuak, non 3 urteko iraupena dituzten proiektuak, eta batez ere helburua da hori, ezagutza aldenean sortzea eta testatzea. Eta nola hasi zen zuen arteko elkarlana, nola jarri zineten kontaktuan, eta zer ekarpen egiten du bakoitzak? Berez, koordinatzailea da Etxarriko zentroa, iparraldekoa zentroa da koordinatzen duena, eta bera jarri da harremanean unibertsitateakin, Iruñeko unibertsitateak, eta unibertsitateko upnakoak irakasle bat deitu zigun guri, ikusita zelana egiten den hemen, bakardadea edo adintuen inguruan, ze baliabide dauden, eta horren bidez, batu ziren gurekin harremanetan.
eta etxarriko zentronek Boloniako unibertsitateakin badauka ere harremana bertze proiektutatikan, eta hortikan ere bertze bi elkarte, eta Urruñako gizarte zerbitzuekin. Eta proiektuaren ezaugarrietako bat da hori gutxienez izan behar dira 3 herrialde. Eta hori zergatik da horrela? Hori da, ez dakit nahi dena da pixket ikuspegi integral bat ematea eta ariketa beratxena izan. Eta gero hori ezagutza hori sortzen denean izatea ere baliagarria bai hemen eta bertze herrialdetan. Hortik heldu da ikuspegi edo ideia hori. Eta nola, ze ideia dituzue bakardadea murrizteko? Guk bakardadean inguruan hori hemen gizarte zerbitzutatik adibidez guk ikusten duguna zeukera daude bakardadean inguruan, batez ere da detekzioa. Eta gero prebentzio moduan pixko zer egin dezakegu zerbitzuak bultzatu daitezke, hemen dago jubiloteka zerbitzua adibidez, eta hori zerbitzua bultzatu daitezke, lan komunitarioa hemen kudeatzen da voluntario talde bat, lan komunitarioa ere da izan daiteke bertze ardatz bat, bakardade horreri aurre egiteko, aukera digitalak gero eta zabalagoak dira, orduan hori ere hor dago bogan, bakardaden inguruan atentzio personala psikologo figurare beti ateratzen da, hor dago bertze kontzeptu bat, eta, badire interbentzioak, partizipazio guneak edo adintuak biltzeko tokiak zabaldu, animaliekin ere bada aukerak laguntasunako terapiak, botatzen ditut ideiak, bale? Gugu ditugu batzu, unibertse batzuk irakurri ditut, legez bidez ere postatzea abiez, badire herrialdeak, Japon, Britania Handian, bakardadaren inguruko ministerioak sortu txiztuela zagu. Gobernutikan bada apartatu bat, edo bada bakardadeaz kezkatzen dena orduratzen den ministerioa. Orduan, batu dute bakardadea lehen paperean, garrantzizko arlo bat bezala enfokatzen da. Orduan, batir ikuspegian hitzak, eta guk batzuk lantzen ditugu, bertzeak ez, eta 3 urte hauetan nahi duguna pixket garatu da ea zein den efizientena izan daitekena bakardaderi aurre egiteko. Eta ze modutan finantziatzen da proiektu hau? Ze moduz, barkatu? Ze modutan finantziatzen den? Finantziazioa berriz Europatikan heldu da, eta finantziazio hori Europak bidaltzen du etxarri zentrura. Etxarri zentroa da kudeatzen duena batez ere beraide koordinatzaileak, eta gero hori banatzen da, antolatu dute gutxi gora bakoitzak zenbat jardunaldi o zenbat ordu bideratu behar dituen. Orduina dute dena beraiek neurtua, eta dedikatzen diogun lanaren arabera sortzen da edo lortzen da finantziazio bat. Eta 3 urteak igarotzen direnean, zer egingo duzue proiektu honekin? Igual gobernura aurkeztu edo zer duzue pentsatua? 3 urtetan egiten dena batez ere 2 helburu dire garrantzitsuenak. Bat da unitate didaktiko hori sortzea, unibertsitatean eman alizateko bakardaden inguruan. Eta guri begira, gizarte zerbitzuri begira tresnak detekziorako, tresnak ere zerantzunak eman, batzuk dauzkagu martxan, bertze batzuk etor daitezkenak, batez ere dire bikuspegia, bai unibertsitateare begira eta bai gizarte zerbitzui begira. Eta produktu horien devoluzioa gero eginen dela bai, komunikabideen bidez, asmoa da devoluzio bat egitea. Eta 3 urtetan prest egongo dela, uste duzu? Bai, 3 urte hauetan egiten ditugu bilerak online edo digitalki hilabetero gaude solasten, aurreratzen, topaketak ere egon ginen urrien, egon ginen elkartu ginen denak iparralden, egon ginen Urruñan, Ustaritzen, eta gero Baionan, helduen, aurten 24an torko dire denak Iruñerat, eta 25an ganko gara denak Boloniara.
Orduan, topaketa horietan bi egunekoak egiten da pixketere, solasten duguna borobildu pixko, elkarra egon, elkarra beraztu. Eta helburua, bai, 3 urte horietan da 26-rako egotia dena finketue. Eta beste herrialdeak dituzte, zuek baino ideia ezberdinak edo nola izaten ari da? Italiarrekin adibidez, guk eramaten dugu gizarte zerbitzuen ikuspegi sakona, nola erantzun, ze prebentzio egin. Italiarrak berriz momentu honetan ekartzen zuten ikuspegi bat dela askoz ere sanitarioago, mediku arlotika, guk ego da soziala. Parte hartzea bultzatu, laguntasuna eskaini, baliabideak ere sozialak izatea, orduan pixketari gara hori dena ezkontzen. Orduan, azkenean, bakardadearen inguruan edo holko kontzeptuen inguruan definitzia zehazki ze bide jorratu, egon daitezke bide ezberdinak, eta gu ditugu denak ikuspegi ezberdinak. Adibidez, gu bai elkarlana osasun arloakin egiten dugu, identifikatzeko. Karo, iparralden hemen da osasun arloa publikoa da eta zentralizatua dago, iparralden ez da ala. Dire mediku pribatuk. Orduan badire pila bat, eta karo, saretxo bat sortzea zailago da. Iparralden dispersioa hemen baino handiagoa da. Orduan joan margara ikusten, eta nahi duguna da elkar moldatzeko irizpide batzuk finkatu. Eta geriko alakasoak egon daitezke aukera ezberdinak. Baina, nahi duguna da sakondu eta batez ere ezagutu. Iparralden akaso funtzionatu du gauz bat, Bolonian bertze bat, hemen hau, ongi torria ikasketa edo ezagutza guztia, eta gero aldenean saiatuko gara hemen praktikara eramaten. Ulertzen dut, amaieran proiektua 3 herrialdeetan berbera izan behar dela. Bai, teoria bai izanen da berbera eta praktikan nik aurreikus dezaket izan ditzazkela bide ezberdinak, zerbitzu ezberdinak, baliabide ezberdinak. Orduan, saiatu harko garena da baliabide horiek izatea egokiak 3 herrialdetarako, 3 errealitate ezberdin horietako. Orduan, baliabideak izan, imaginatu direla 5, akaso 5 hemen dire aplikagarria, bertze 5 iparralden eta bertze 5 Bolonian ez dakit. Hortik, joan margara definitzen. Eta gero hemen, nik ikasten ari naizena da, aurretik daukagu ideia, izan bar, aurrikustupena ez, izan bar dugu, jakin barra dugu dena nondik nora joan behar den. Ikusten dutena da, hemendik egunetik astera aurrikus dezakigu ze bide jorratu, baina eske gero errealitate informazio da hausnarketa ezberdinak etortzen direnean, joan daitezke pixket aldatzen. Orduan, hori, eta pixket ezagutza edo hausnarketa honetan, zehazki ze produktu mota, ni batzuk aurrikus dezaket guria, baina etortzen aldire bertze idei batzuk bertze zona aldetik eta hemen ere aplikagarriak izan daitezkenak. Orduan, hori joan margara poiki dena jositzen eta ikusten. Eta zer izaten ari da proiektu hau gauzatzearen gauzarik zailena? Bilera online hauek erabilgarriak eta aplikagarriak eta hurbiltzen gaituzte, baina hori pixket praktikan gara nahiko oraindik. Ni nahi zan analogikoa eta nahiago dut zuzenean solastuta hori niretzat, bale? Eta gero zaitasunan ere ustez dire realitateak. Realitateak ere dire ezberdinak, orduan hori gonbidatzen gaitu, irten bide bat edo produktu bat aukeratu, eskaini beharrean eskaini harko ditugu bizpairu. Produktua izanen da bat, baina, erten una, ez? Bide baliabide ezberdinetan, baliabide ezberdinak eskainiz, orduan hori pixket, errealitateak ere anitzak dira. Eta hori ezkontzeko produktuaren ustez eramango ditula, eskainiko ditula ere aukera ezberdinak. Eta hori izaten da, ustez zailtasun bat, baina ere aberasgarri, orduen dena, ongitorria. Eta zergatik uste duzu proiektu hau beharrezkoa dela? Zer ikusi duzu non dago arazoa?
bakardadea kontzeptua gero eta garrantzitsuagoa da. Bali madire sortzen ministerioak, zerbaitegatik da, ez? Bakardadea ikusita bizi itxaropena, familia ereduak lehen anitzagoako anitzagoa baina ugariagoak ziren, orain dire individuoi begira familia dire txikiagoak, dire gara murritzagoak, denak eramaten gaituak aso bakardadea bizitu dezakegula. Orduan horren inguruan eta prebentzio aldetik batez ere, bada lana egiteko aukera handia. Eta hori da, bakardadea, erkidegoan erabili horrekin fuerte, Reino Unido, Japón, Irlandan uste dut ere bai, gero eta garrantzitsuago da, eta da, ardatz bat edo realitate bat aldatzen ari denean, horreri aurrekin marzaiona. Eta ze adin taldeko pertsonentzat zuzenduta dago? Edo, orokorrean denontzat, edo adingaratu bat duten pertsonentzat? Orokorrean bakardadea adinduei zuzendua dago, bakardea dokan zaitasunetako bat dela kontzeptu bat agitz subjetiboa. Hau da, bakardaren kontzeptua da, batez ere bakardadea da, kontzeptua da, nik izan nahiko nituzken harremanak eta ditudanen artean sortzen den ezberdintasun edo sentsazio ezkor hori, eramaten lana buena, tristura, ez parte hartzera, isolatzera eta hori. Orduan da nahiko subjetiboa baino batez ere adinduei bideratua dago, eta gero, ere nik beti azpimarratzen dut, bakardadearen ikerketak diotena guk adintuetan daukagu fokoa, baino gazteengan bakardade sentsazio handia da. Digitalkita konektatuak egon arren, beraien bakardadea ez ulertuak ez konprende ez integratuena, bakardaden sentsazio handiago da gazteetan adintuetan baino. Eta hori usola astu dugu, baina guria dagoz bideratua batez ere adintuei. Eta proiektu honen hartzaileak, esan nahi dut bakardadea sentitzen duten pertsonak, nola uste duzu erantzungo dutela proiektu honi? Laguntzen utziko dira edo ez? Zer uste duzu? Nire helburua hemen zonalde honetan bakarrik da sentsazioa da diagnostiko bat izatea. Bakardadea sentitzen duten pertsona horiengan ze irtenbide izan nahiko zuten bakardadeari erantzun bat emateko. Eta diagnostiko horren arabera guk erantzunak eskaini ahal izatea. Hori da helburua. Helburua da hori niri asorik eta nire ustez ongitorri izanen dela, txinez galdetzea, zer sentitzen zaren, eta zer nahiko zenuken, o zer hobetu daiteken, nire ustez ongitorri izanen dela. Osea, ideia da, bakarrik sentitzen den pertsona laguntza eskatzea, eta orduan laguntza hori ematea, ez da? Laguntza ez dakit den hitzei ematen diot garrantzia, baina nik helburua da bakardadea sentitu dezaken pertsona horrek jakitea zer sortzen duen, zer sentitzen duen, eta nola murriztu daiteken bakardade hori. Eta horren arabera gutxienez izatea baliabide batzuk berarentzat egokiak direnak, eta gero berak erabaki dezala, eskatu nahi dituen edo ez. Ja bukatzeko, ez dakit zeo zer utzi dugun, zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Berez, proiektua netako da arrasera kargarrie, da ikasteko aukera polit bet, zubi bat sortzeari gara sortzen ere iparraldekokin, ez genukala harreman profesionalik eta bertan daude, urruina hemendik txalar beratik handago ordu erdi baterat. Eta hortik konten, aberasgarri dela, eta ganko garrela pixket, zehazten zebide jorratzen dugun, eta gero hori, hausnarketa ongitorria denen dako, eta gurik izate zerbitzu bezala,
helburua denez ikastea eta hobetzea, ere, arras gustora. Bale, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zuen proiektu polita gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuri, eskermela honitz, ongi segi. Bueno, berdin, agur. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, hurrengo astelenean bueltatuko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu oso ona pasa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.